Kaixo, hau da Busturiako konposta gune hau da. Orain dela urte batzuk aben kriston inbertsioa egin zan, diru bat inbertitu zan, hau martxan jartzeko. Eta bitu azkenengo lau urteetan egindan lana. Materiala hemen batu dugu, baina benetan ez da ezer egiten. Orduen, oneri irtera bat eman behar zaio, ez dakik guzela, inbertsioarekin, edo auzo lanean, edo herritarren artean, edo langileen bitartez. Baina hau ez da jasangarria. Jendea kontzientziatu egin behar dugu hau erabiltzera. Etxetako hondakinak hona ekarri eta gero jendeape aprobetxatzeko. Hemen irteten dan konposta. Zurekin Busturia gara.